Etxalarko paisaia kulturala erratzen diotena da, ez? Gure arbasua, gure aitetxi eta amatxik ere, bere lana isildua, menpen zehar, baita ere moldatu du hemengo paisajea, ez? Haziendakin mendian lanin, egurra ategatzen, lana hori baita ere moldatu du paisaje mota bat. Ikusten dugun paisaje hori ez naturala, eguneko egun, ez da artifiziala da, pixka bat, hor bien arteko besarkada batetik sortzen da. Etxalarko mendietan betidanikan ardia izan du da edatu den hazienda, baina ikusten duzuenez ere behiandako eta behorra edo potxokendako ere toki aparta da. Hegazkin artean aipatzen aldugu bertan badagola sai zuri bikote bat, Etxalarren, sai arrea, putrea edatuta dago. Gero ere bai belatza badago hemen, Etxalarren. Erreka hauetan bi ugaztun aipatu nahiko nituzke. Mutur luze Pirinearra oso arriskuan dagoen ugaztuna da, eta Etxalarren dauden errekan kalitateak bere bizitza eta bere alimentazioa posible da. Eta bigarren ugaztuna aipatu edo nabarmentzeko dagona Etxalarko udalerrian igara bada. Etxalarrek ere bere tximista errekakin eta Bidasoa ibaiaren puska bat hartzen du eta bertan igaraba bizi da. Olako harritzarren artean eta olako zirrikitu hauek bertako beste ugaztun askoren gordeleku edo bizilekua izan daiteke. Adibidez, lepaxuria, lepahoria, basurde edo azeriendako. Alboan daukagun zuhaitz hau bereizia da. Eskualde honetan trasmotxoak edo mugarratua da izan zaie. Beraien teknika zuhaitzara igota mozten zituzten adarrak, eta hola 15 urtetikan egurra edo eta ikatza egin zezaten zuhaitza azpiti moztu gabe. Zuhaitza hauei batzuetan forma bereiziak ematen zitzaien. Zergatikan kasu honetan aritza, hau bertako aritza da, oso zura gogorra dauka eta baleontziak eta itsasontziak egiteko erabiltzen ziren. Horrelako zuhaitz erorietan eta egur ustelduetan egoten da Europar Batasunean babestuta dagoen zomorro bat, eta izena du Rosalia alpina, eta bere gordelekuak eta janlekuak olako zuhaitze dira. Nata etorri gara Etxalarko zentinela mendira, zeratik hemen dauden larrea partetan ere badago altxor bat hemen denen aurrean, eta da zoikaztegia. Zoikaztegian harrapatzen ditugun landare gehienak bereizia dira. Izan ere oso toki ezea eta diferentia da, eta bertan harrapatzen dugun goroldioa ere bereizia da eta esfagno izena du. Eta esfagno hau, esponja bat bezala dena, materiala hau da berriz egiten dena bertan sortu eta bertan akumulatzen dena da. Esfagno honek ematen dio turberari gaitasuna berriz material akumulatzeko. Eta hemen aipamena dauka bertan diren landare arai jaleak. Trosera daukagu hemen, eta bere teknika itsaskorrakin bertan sortzen diren ulitxetaz bizi da. Haino iritsi gara Etxalarko mendi nabarmen batera, mailako gaina izena du, eta bertan ikusten dugu Etxalarren aspaldidanik bizitu ziren arbasoen errestuak, eta hemen daukagu mailako gainean dolmen zoragarri bat,
non ikusten da bertan hau beti bertako jendeekin bizirik egon dela.